Kaixo, nire izena Eneritz Iparragirre da, Azpeitiarra naiz, 24 urte dazket, eta ikasi dut informazio eta merkaturatze turistikoa Zubiri Manteo, Donostin. Gehien bat hartu nun ziklo hau, biajartzik guztia ezatelako, eta ikusten nolako zala puntu bat, bai lana eta bai biajau bile bat egiteko aukeri ez. Gia turistiko izeteko, bai Euskal Herri bertan, neo mundun zehar. Eta hain bukaude ziklue, askarra da, motza. Eta emateie, mundu osoko puntu turistiko garrantzitsunak azteko, lantzea baita bidei agentzitako episket, gehien bat alde hortatik hotelan da asuntue, nola hartu, habitazioek, guzti hori, hizkuntza lantzea baita, aldetik inglesa, gehien bat, eta frantzesa hasieratik. Eta hori egin da gero, eukien aukerie, Leonardo programakin, Toulousea juteko hilabete bateako, eta bertan frantzesa landu hasteko, ni honitzen turismo buleguen. Irakasnikin kurtun zehar harremana ona izen da, ez? Gero bai, azpimarratzen nahetela igual, Toulousen hon ginenien, etorri zila bi irakasle gurekin, eta egon zilan 5 egunetan. Azken finin, lasaitasun bada, ez? Behaiekin egotie. Eta hori nire lan postuen, nire akuariumen hasi nintzen praktikatan, nire azken finin soluzionotan akelako ez dut berri zen laguntzeiken. Baina bai, badakit beste gelakide batzu eta lagundu dio bela. Bai, enpresa aldetiken eta sartzen barrura pixket. Gure klasien kasualidez ginen 11 eta ginen danok neskak. Baina neitok asatena da Euskal Herrien da duela mutil gutxi, porque nik erten nahi zinin ja Galizira eta han mutil pile bada, baita badiezgia bezala eta agentzitan. Ni ingo nituzke, mutilek animau pixket, ez? Ez da kebela mutilek beti enpresan sartuta hon berriken. Lanbide heziketi ditzat bide azkarra, denbora murriztu baten, karrera baten egon berri 3 urte o 5, idezu urte bete, 2 urtetan, eta gaina praktika dazketzu, formakuntza bat, eta horrekin ja lain hastezeala. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.